Kaixo, Ira nauzu. Ira, Elbira, irakasle edo maistra, andereño ez deitu mesedez zarkituta geratu da eta. Tira, gaurkoan ere zurekin batera beste gai baten gainekoak marraztu, moldatu edo zizelkatzera nator. Zergatik erabili ditudan hitz horiek guztiak? Euskal Herriko arte plastikon historia zarituko garelako, bai horixe. Hasteko, baldakizu zer diren arte plastikoak? Ez kara plastikoz egindako artelan azari. Arte plastiko esaten diegu forma eta volumena irudikatzen dituzten artei, bereziki pinturari, eskulturari eta arkitekturari. Materialtasunak bere biziko garrantzia du arte plastikoen kasuan. Eta bai, plastikoz egindako eskulturak ere arte plastikoen barruan sailka ditzakegu. Orain, hel diezaiogun mamiari. Lehenengo mugarria Harri Aroan aurkituko dugu. Izan ere, Euskal Herriko lehenengo margolariak antzinakoak dira. Paleolito eta neolito garaietakoak. Eta esango didazue, Leizetako margoriek eta Cromlech monumentu zaharrak andereño esapida baino askoz zaharragoak dira. Eta arrazoi duzue, baina garrantzitsua da gai horiek aipatzea geroago ikusiko dugun bezala. Arte plastikoaren historiak hainbat aro eta aldi izan ditu, eta inguruko kultura naiz boladekin harremanean garatu da Euskal Herrian. Adibidez, erromatarren eraginan nabarmena izan zen Aintzinaroan. Erdi Aroari dagokionez berriz, Donejakue bidearen lorratzean sumatu dezakegu erromanikoaren kutsua, edota gotikoaren arrastua ikus dezakegu hainbat katedral eta monasterioetan. Estilo aldaketa horiek gure herrietako arkitekturan antzeman ditzakegu batez ere botereari lotuta egon diren eraikinetan. Elizak monasterio, udaletxe, palazio eta alakoetan. Adibidez, barrokoaren lekuko dugu Loiolako basilika. Aipatu behar dugu euskaldunok beti ibili garela bolada horien atzetik eta joera guztiak pixka bat beranduago heldu izan dira beti gurera. Baina badakitzuek moderno hutsak zaretela eta beraz, hel diezaiogun lehenbailen arte modernoari eta arte garaikideari. 19. mendearen erdialdean hasi zen arte modernoaren aldia. Orokorrean, industrializazioaren eskutik heldu ziren aldaketa sozioekonomiko, ideologiko eta kultural bortitzekin batera, artearen baitara ere aldaketa iritsi zen. Beste leku batzuetan, Frantzian batez ere, hirietako bizimodu frenetiko eta burgesiaren aisialdia irudikatzeari ekin zioten. Impresionismoa, puntillismoa eta ohitura pintura izan ziren nagusi urte haietan. Euskal Herrian ordea, gai hori ez gain beste batzuk ere landu zituzten aldaketa sozialaren aurrean. Hala, Adolfo Guiart edo Dario Regoyos margolariek besteak beste, baserri edo arrantza munduko figura duin eta txukunak pintatu zituzten euskal balio, benetako eta zintzoak mantentzea balioesteko. Ziur nago elkarte gastronomikoren batean ikusi duzuela halako kuadroren bat. Halaber, 19. mendearen amaieran eta 20. mendearen hasieran, saiakera berezia egin zuten Euskal Herrian arte sistema bat eratzeko. Euskal Herriko lehenengo museo modernoa 1901 zabaldu zen, Baionan. Gero ireki zituzten Donostiako San Telmo museoa 1902an, Nafarroako museoa 1910an eta Bilboko Arte Ederren museoa 1914an. Horietakoren batean egongo zinen, ezta? Gaur egun ere ateak zabalik dituzte batzuek. 20. mendean barneratu ala, atzerriko abangoardien eragina ere Euskal Herrira iristen hasi zen. Nikolas Lekuona, Narkis Balentziaga, Jorge Oteiza edo Mentxu Gal aipatu behar ditugu hemen. Haiek izan baitziren abangoardia garri zaritu zirenak, 1920ko eta 1930ko hamarkadetan kanpoko eraginak ekarri nahian, bidaiak planeatzen eta... Justu Euskal Herriko arte sistema indarra hartzen ari zela heldu zen Frankoren altxamendua eta gerra zibila eta pikutara bidali zituen arte modernoaren aldeko ahaleginak. Artista askok erbestera joan behar izan zuten eta hainbat urtez diasporak eutsi zion euskal arteari. Izan ere, penintsulan ezinezkoa zen ezen jardun moderno garatzea eta euskararen alde lan egitea. Ez da egungo diktadura modernorik izan gazteok. Erbestetik edo atzerritik itzuli ziren artistek ordea ideia freskoak ekarri zituzten. Mari Paz Jimenez artistak esaterako surrealismoa berpiztu zuen Argentinatik bueltatu zenean. Jorge Oteizak berriz, benetako adierazpena ezagutzeko eta azaltzeko teoria estetiko berri bat planteatu zuen Koeske Tandem liburuan.
Horretarako, Euskal Herriaren erroak ikertu beharra zegoela azaldu zuen, eta oso atzera egin zuen. Neolitoko kromletxak miresteraino. Esan dizuet hasieran garrantzitsua zela hasieratik hastea. Tira, edonola ere, Oteizaren ideiek eragin handia izan zuten ondorengo belaunaldietan. Herriaren nortasuna edo arima adierazteko, hutsa aztertzeari ekin zion Oteizak, eta haren lorratzetik besteek ere abstrakziora jo zuten. Egurrezko, burdinazko edo harrizko eskulturak egiten hasi ziren artistak, bai eta pintura abstraktuak ere. Oteizaren nahia eskola bat sortzea zen, eta Arantzazuko santutegiko proiektua hortik gertu ibili zen, izan ere elkarlanean sortu zuten artista naiz arkitektoek. Euskal joera eta korronte nagusiaren isla izan zen. 1960ko hamarkadatik aurrera, Euskal Herriko artistak taldeetan batzeko asmoa izan zen. Hala sortu zen gaur Gipuzkoan, hemen Bizkaian eta orain Araban. Nafarroan denok eta iparraldean batera taldeak sortzeko asmoa gauzatu gabe geratu zen. Pena da, denen artean izen polita osatuko zuten, gaur hemen orain denok batera. Testu inguru zaila zuten ordea eta bi arragian batzuek zerbait egitekotan geratu ziren. Urte horietako izen aipagarrien artean daude honako hauek. Eduardo Txillida, Nestor Basterretxea, Jose Luis Zumeta, Remigio Mendiburu, Blas de Otero, Maria Francisca da Pena eta Agustin Ibarrola besteak beste. Ziur nago ezagunak egingo zaizkizuela haien forma eta estiloak leku askotan ikusi baiteitezke halako lanak. Arantzazu, Haizearen Orrazia, EHUren logoa. Euskal gizontasun konkretu batekin lotu daiteke haien lana. Baina garaiko artista batzuek ihes egin nahi izan zioten korronte nagusi horri eta beste bide batzuk bilatu zituzten nahi zuten hori adierazteko. Horien artean dira adibidez, Maripuri Herrero, Isabel Bakedano, Vicente Ameztoi, Rosa Valverde edo Esther Ferrer. Gaur egundik gero eta gertuago gaude. Oteizaren ideiek ardaztu zuten hainbat eta hainbat artistaren lana, eta haren teoriaren lorratzetik heldu zen Euskal eskultura berriaren mugimendua 1980ko hamarkadan teoria horiexek gainditzeko asmoz. Diktadura amaitu ostean, Euskal Herriko Unibertsitatea sortu zen, baita Arte Ederren fakultatea eratu ere. Dakizuenez, mendearen bukaerak beste iraultza handi bat ekarri zuen. Internet, teknologia berriak, mass media delakoa, individualismoa eta globalizazioa funtsezkoak dira egungo artea ulertzeko. Aldaketa horrekin, museo eta zentro garrantzitsu eta ezagunak zabaldu zituzten Euskal Herrian, Guggenheim, Artium edo Tabakalera, adibidez. 21. mendearen hasieran, estiloak, gaiak eta joerak biderkatu egin dira. Baina oraindik ere ohikoa da euskal artistek tokikotasunari eta bertako tradizio artistikoari erreferentzia egitea, bai eta jasotako memoria hori auzitan jartzea ere. Hemen botako dizkizuet hainbat izen interesgarri haien arrastoa jarrai dezazuen. Itziar Rokariz, Ibon Aranberri, Señora Polaroiska, June Crespo, Nora Aurrekoetxea eta Izaro Jeregi. Orain zuen txanda da, kuskuxeatu ezazue artista zahar naiz berrien lanetan. Aio!